Barkamenan barruan, beste lantzeko bestera bada, Ho'oponopono, Hawaiien sortutako, edo Hawaien bidez, edo Hawaiitik jasotako baliabide bat, non lau esaldi txotan, zure ingurukin pake egiten joten zen, esaldiak edo hitzak, sentitzen dut, barkatu, eskerrik asko eta maite zaitut. Nola baita, suposatu aurrin dakazun edo telebista ikusten izala, eta alako batin konturatzen zertikan aserretu naz, ze gertatu zait barruan, hau bizitzeko. Esperientzi horrekiko, barruko lana, barruan pakia lortzeko era bat, izango litzake, Ho'oponopono aplikatuaz, nola baita esan, zuk sinisten zuen hor, sinisten bazu naturan, pues natura hitzein, sinisten bazu energian, eta sinisten bazu jainkun, pues jainku hitzein, zu jakingo zu zertan sinisten zuen, pues edo eterra, edo materia oskura, nahi zu nahi. Hau da, gertakizuna bizituzu, aserretu zala, edo piztu zala, edo mindu zala, konturatu zala, orduan da, nola baita horrei esan duzu, sentitze dut, oandik nolako esperientzia jutelako bizi berrak ikasteko. Eskerrik asko, zu ere prestaudelako nahi olako esperientzia jartzean ere bizitzan, nik ikasteko, barkatu, beste aldiai hoi bizi arazten jozulako, eta zu handikan hoi bizi berrazulako, eta maite zaitut da, nik niri, edo nik zuri iten jozuna, ze azkenin denak bat ga, hemen bide ezberdinak aplikatu jozke, dena fraktala bada eta dena holograma bat balima da, denaga. Bukatzen dena da, maite zaitut, nahiz bandigan, esperientzioik bizi berrat juten. Esalditu dia, jarrera horrekin ite bandin mazu, iristen da puntuan non telebista zaginen gure adibidin, telebistan gauza beha gertatu arren, zu etzasutuko gohartu ingoza, ja ikasi dut. Oso interesarria. Azkenik zu barrupak intzaude eta kanpoko dantzak ez dizute hainbeste eragiten.